hasi ginala, Gipuzkoa guztian zabaldu badago, baina Irunen ja bere indarra badu. Ta indarroi da Irunko udalai eskerrak beste batzun hartin, eta horregatik udala eskertu nahiko nuke, eta batez ere eskertu nahiko nuke gaur Fernando San Martín euskarako zinegotzilea etorri zaigula, urtero bezala bertso bat abestuko dugulako, bai? Momentuan okurrituko zaio eta karratuko dugu. Bueno, arratsaldeon guztioi eta mila esker etortzagatik. Jartzen naiz urduri, oso urduri, baina bueno, saiatuko gara abesten, eta bueno, euria egin duenez, edo kago artikurik, beba? Bertsoak botatzeko. A ber, hainbeste gazte eta artista, hemen elkartu geranak, txalo jotzen du aitak amonak, anaiak arrebak amak, entzun mesedez hauen bertsoak, entzun beraiek esanak, hemen godenak, postuko gaitu hauek egindako lana.